Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera atera baratxuri edo berakatzak eta adar aldaeskak gaur maiatzak 26 Drakularen mundu eguna da. Drakula edo Nosferatu Bram Stoker eleberrigile irlandarrak 1887an sortutako pertsonaia bat da, benetako irudi historiko batean oinarrituta dagoena. Stokerrek jatorriz Errumaniakoa zen, Balakiako Vlad hirugarrena printzean oinarritu zuen beldurrezko eleberri gotikoa. Vlad oso krudela eta gupidagabea omentzen bere aurkariekin. Kalkuluen arabera, 100.000 biktima baino gehiago utzi zituen Errumaniako basoetan. Hori inspirazio iturri izan zen Stoker idazlearentzat Drakula sortzeko. Eleberri hau 1887ko maiatzaren 26an argitaratu zen, hortik munduko eguna ospatzeko dataren aukeraketa. Drakula da zineman gehien erretratatu den pertsonaia literarioa. Telebistarako filmak barne. Drakula 272 filmetan agertu da. Bueno, agian gehiago izango dira, baina errekorra duela hori ziur daukagu. Lehenengoa 1922ko Nosferatu eine Sinfonie des Graunes, beldurrezko film mutu alemaniarra da. Friedrich Wilhelm Murnauk zuzendu zuen eleberriaren egokitzapen baimendu gabea eta ez ofiziala eginez. Hasieran ez zuen arrakastandarik izan Stokerren alargunak jarritako plagio salaketan ondorioz, baina egun kultuzko filma da. Berriena aldiz 2024ko Nosferatu da. Bill Skarsgård aktoreak Orlok kondearen papera egiten du bertan. Azken Oscar sarietan filmak zinematografia onenaren, jantzien diseinu onenaren, ekoizpen diseinu onenaren eta makillaje eta orrazkera onenaren izendapena jaso zituen. I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm starving when it comes to this, I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. Baina Nosferatu zitzegin genuen duela hilabete batzuk puri-purian tartean, gaur astelenero bezala beste telesail eta pelikula batzuk gomendatuko dizkizuegu. Tartean, desagertuta telesaia zariko gara, euskarazko misteriozko ekoizpen bada astelenean estreinatu zena. Euskarazko edukiak kontsumitzearen garrantziaz ere hariko gara. Euskaraldiak ere erakutsi digu hori. Amaitu da 4. edizioa, maiatzaren 15ean hasi eta 11 egunez maiatzaren 25 arte hainbat jarduera eta ariketa sozial garatu dira hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskararen erabilera sustatzeko. Aho bizi eta belarri prest txapak jada ez ditugu ikusiko. Gaur iritsiko dira balorazioak, baina sustatzaileak pozik agertu dira, beraz hemendik zorionak guztiei. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi,
Atzo amaitu zen Euskaraldia bai, baina borrokak jarraitzen du. Europar Batasunean Euskara, Katalana eta Galegoa ofizial du ala ez eztabaidatuko dute bihar Bruselan. Ikusiko dugu zer gertatzen den, baina Frantzia eta nagusiki ekialdeko herrialdeak aurka agertu dira. Arrazoi politikoak, ekonomikoak eta legalak argudiatuz. Beti badago aitzakiaren bat, ikusiko dugu bada bihar ospatzeko arrazoiak ditugun ala ez, baina bitartean baditugu borroka gehiago. Atzo ikusi genuen. Larun mendiak Euskal Burujabetzaren aldarria gorpuztu zuen atzo, gure eskuk deitutako mendi martxaren bidez. Menditontorrean ikurrina finkatu zuten mugarik gabeko herri librea eraikitzeko nahia irudikatzeko. Eta atzoko martxaren ondoren aldarrikapenekin jarraitu nahi dute, eta gaur gure eskuk abesti berria aurkeztuko du, gurean izango ditugu horretarako. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke. Hormak eta resiak ez ditugu maite, ekar bizi nahi dugu azke. Pausos paus elkarlanean, han edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena. Baktak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez. SOS arrazakeriakiko lagunekin ere ariko gara, aurten berrirore antolatu dute bizilagunak ekimena. Etxean edo parkean ezagutzea elikatzen. Hori izango da leloa. Hemen jaiotako familiak beste leku batzuetan jaiotakoekin elkartuko dituzte ekainaren batean, igandean, mai baten inguruan eta Peio Aierbe eta Aratz Garmendia gurekin izango ditugu. Bizilagunak ekimenaren edizio honek bi aldaketa handi dakartza. Lehenengo aldaketa barkatu data izan da. Lehen azaroan egin izan ohi da eta aurten udaberri aukeratu dute goxatzeko. Hori dela eta ekainaren batean izango da. Data berri honekin igandeko bazkari hori egiteko espazioak zabaldu nahi dituzte. Aurtengo leloak dion bezala, etxeak eta parkeak familien topagune izatean nahi dute egun horretatik aurrera. Orain garenak ez gara izan ginenak, baina hori du bidea. Gizartearen legea ez da zertan gurea, badakit maitea ez dugu egin desegea. Josune Belet de Mendizabalekin ariko gara, gaurko txiribueltan trena hartuko dugu eta trenak jaialdi batera eramango gaitu. MMF edo hobeto esan da Mendialdean Music Festival. Eta Jon Maiarekin ere izango gara minutu batzutan, larun batean Itzurunen egin zuen kontzertu historikoak ajea utziko zuen ziur eta nahi dugu jakinen nola dagoen Maia. Oso ondo ari zarete eguneko gonbidatuak aurkezten, baina efemeride bakar bat ere ez dugu aipatu oraindik. Ados. Zer nahi duzu Juri? Musika pixka bat? Aski. Venga, gaurko egunez jaio zen Miles Davis estatu batuetako jazz trompeta jotzaile eta musikagilea jazz modernoaren joera berrien aitzindari izan zena. Rolling Stone aldizkariak onela deskribatu zuen. Inoiz izan den jazz trompeta jotzailerik onena eta 20. mendeko musikaririk garrantzitsuena ere bai. Horrela bai, doinu goxo hauekin edo zer egiteko gai naiz. Baina ez ditzagun zoriondu gabe utzi, adibidez, Xabi San Sebastian aktorea, Arteaga bigarrena pilotaria eta Frank Dolos aurkarazetaria. Edo Elisa Arteta dantzari eta koreografoa, Mikel Nieve txirrindulari profesional oia edo Julio Villar bidaiari, mendizale eta idazle donostiara. Julio Villar eta Petrel, bueno, zoriona guztiai hemendik eta ondo ospatu dezazuela. Eguraldia oso lagun,
Ez dugun arren, hori izan digu bintzatik eri barluzea muruak, aizu, Baina hoberontz egingo du, beraz guk maite dutak prestatu ditugu eta gogoratu entzule, txatean zuk zure maite duta idazten baduzu, guk hemen irakurri egingo dugu, elkarbanatu egingo dugu, orduan maite dutak bai, baina kontuz sekretuekin, Entzuleok maiatzako 26 ditu gaur eta asteleena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Zuk astelenik ez duzu? Ez, gaur gutxio. Asteburuan astebururik izan ez duzulako. Hori izan daiteke, Goiurezi Zarandi egunon. Egunon, Zuk gozerik ez duz izango? zerogatik. Asteburuan hiri bat jaten ibili omentzara? Hori izan digute? Asteburuan ez. Ez. Bizitzan orain pixkanaka, etapa honetan, Ados. hiriak jatetxe deskubritzen. Ados. Orduan goze bazara. Ez, ointxe kruasan bajandez. Kontatu niz motxilan txokolate badaukadala. A ber... Entzuleok izketan hori zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 987 du, maiatzak 26, goizak 10 eta 18 minutu, gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratien zarete, bigarren kafean. Argia eskuratzen saiatzen naiz, gaua baino lehen. Trebezia falta ote zain, balda inoren zain. Baztu zeitar nasten, badator gauaren utxunea, ilargiaren arrastoa. Baztu zaio arnasten, banatorkizu ama, nekatuta etxera. Ba, asperenen ibiltariarena kantonekin abiatuko dugu gaurko saioa, txatari begira hementxe unon, gaur Zaloa Badiolaren urteak dira. Epa! Zorionak, Zaloa, nire maite duta da ostiralen zion dugu nintzan puntuak jartzen besteak beste, Anerperitz eta Andoni Rekondori. Ba, posten gara, gorka. Nire arloan neon ze horea. A ber, 1000 kafea, informazio gehiago. Ez daukagu. Nik ostiralean informazio pixkat eman nuen gorka, baina ez zinen entzuten hariko. Hemen bakarrik utzi ninduten, eta baliatu nuen Goiuri etzegoela fiskalizatzeko, eta sekretutxo batzuk kontatu nituen. Aizu? Izan nuen, eske Goiuri balego igual jabronko otako zidan. Osos. Gozatxo batzuk kontatu nituen. Ez naiz polizia nien. Ez da beharrik ere. Ba, izue, ja gorka, informazio gehiago nahi duzu. A ber, ezin da. Informazioa da, saio arratsaldez izango dela, gorka. Hori aurrera diezazukegu. Iluntze parterako edo. Eta 1000 dela. Eta 1000 dela. Venga, gauzatxo batzuk kontatuko ditugu. Eire Maiak eta Janire Arantzabek, beti amestu izan dugun bezala, egingo dutela zerbait elkarrekin. Horotziko dut. Zego Juri. Asko esatea zela. Ikusten, nola dio da nik bezala. Asko esan du baiet. Baina, ondo dago. A ber, egia da gaur 987 izan da. Fiska kontatzen hasi beharko dugula. Hasi beharko dugula gauzatxoa kontatzen hori. Egia da. Bida, Gasteiztik etorriko da
asko maite dugun musikari bat, naiz eta bera Gasteiztarra ezten. Bueno, nik ez dakit, hau iniz ez tabiatu dugu. Ea, ez dote den Gasteiztarragoa beste zer baino. Zego, Juri? Nahikoa, ja hori pia bat esatea da. Bai, ez? Musikari asko daude Gasteizen. Oin, Gasteizen musikari ezagunak, Gasteiztarrak ez direnak, horria pista asko eman ditut. Orainik, ez dakiguna da ze kantu egingo duen. Dut, santzi dela nik aukeratzeko. Zuk aukeratzeko? Bale, ados. Baina, zuk aukeratuko duzu, edo gurekin... Guk aukeratuko dugu. Vale. Bueno, edo berak aukeratzeko utziko dugu, nahi duena. Zek iago gertatuko da. Agian, super mega podcast bat aurkeztuko dizuegu. Berria. Eta honekin inigo, mesedez? Gelditu. Azkeneko pistatxe Gelditu bat. makinak, inigo. Kantu batean esaten dut hori. Nahikoa da. Azken gauzatxo bat kontatuko diogu entzulei. Azkeneko bat, June, Juri, 13 egun falta dira, bueno, 13 ez, baina, Venga. Kalean egingo dugula, kanpoan, aire librean. Bai. Eguraldiak uzten badigu behintzat, aire librean izango dela. Claro, Iker Ibarluzeari galdetu beharko diogu ze aurre ikusten dituen berak. Gainaren 12. Hori da. Eta azken gauzat esan behar dizugu entzuleok, zuek ere gurekin egotean nahi genuke. Beraz, saio berezi horretan gurekin publiko izan nahi baduzue, bota zuen eskaeratxoa bigarrenkafea@gmail.com elbidera, edo gure Instagram kontura. Erresa daukazue, nahi zue, nik nahi nuke egon, nola da hau, nola egin behar da, eta egingo dizuegu txoko bat, behintzat batzu, hori ere jakizue. Bigarrenkafea@gmail.com eta gure Instagrama hola bideratuko ditugu. Zuen eskaeretarako ekainak 12 arratsaldez izango da. Arratsaldeko 6-etatik 8-etara zehatzago, eta gurekin egotean nahi genuke. Saio horretan, beraz, zuek ere gurekin egon nahi baduzue, bidali zuen mezutxoa. Tira, badagoeneko asko kontatuta daukagun honetan, 10:24 minutuetan maite duten tartean murgildu beharko dugu. Bide batez, agurtuko dugu Josune Belez de Mendizabal ere, hortxe ikusten ari naiz dagoela. Josune, egunon? Josune ez dugu entzuten mikrofona itxita duelako. Josune... Jo bera dauka itxita, nik ez Berak bere burua autozentzuratu du. Egunon! Ez, gainera gauza asko ditut esateko gaur. Ointxe enteratzen ari naiz, ze gauza egongo diren, naiz eta aldez aurretikan, gaur bertan ze gauza den, hau kasualitatea dena, eta Inigo Asensiori galdetu diot WhatsAppez. Ze ordutan ze asmo, 1000. saio horretarako, baina behitu, hemen gauza asko argitu dituzu, WhatsAppez argitu ez dizkidazunak, Asensio. Gauza desango dizuet, Gorka Santestebanek galdetzen badu, beti gure erantzuna bereziagoa da. Orduan hortik tirata, akaso behar genueraino gehiago kontatu dugu aizue, gauza asko ditu Josunek eta saioa bete-beteta, beraz, maite dutetan zuzen murgilduko gara. June Romateti Barguren, zure maite duta? Bale, nik egia da asteburuai behira jartzen baldin naiz gauza asko ditutela maite dutetan esateko, baina orduan erabakietela ez horrea jutea, eta aurreko astean zehar nire TikTokean ikusi duten zerbait da nire maite duta. Aurreko, eskizak zen aurreko astean edo duela bi, hasitzean ateratzen TikTok kontu bat, izena duela Tim eta Cindy, eta diabikote bat, hasi denak, neskak jarri dizkio bere adolescentzia edo infantziako pelikulak mutilari, eta bada mutila reakzionatzen pelikula horiei. Zein dia pelikulak? Lehenengo hasi zen High School Musicalekin, gero izan ziren Camp Rockeko pelikulak, gero Lemonade Mouth, eta orain aida ikusten Hannah Montanaren pelikula. Eta bastante graziosoa mutilaren reakzioa, ze ja, bazakit, 30 bat urte pasata ditu mutilak, eta bea musikaria da. Orduan, orain arte egon dien pelikula guztiak musikarekin badukate zer ikusi, edo badukate abestiak eta oso graziosoa ikustean nola abestiaren hasiera jarrita, gero berak gelditzen duen eta gutxi gora bera asmatzen dituen nondik jongo diren abestiak, bere reakzioak hori. Azkenean adolescente edo horrelako jendearentzako egindako pelikulak dira. Duela ja urte batzuk egindakoak, orduan bastante parbota ditut, eta egia da
zuen pelikulak izan badia eta asko ikusi badituzue, graziosoa dela ikusteko kontua. Zure maite dut dago, Juri? Ba, horrekon irakorri nuen zerrenda bat, galdera bat egiten zuen foro batean pertsona batek, eta esaten zuen, zeintzuk dira zuen mikrofeminismo ekintza gustokoenak. Eta zerrenda irakurtzen aritu nintzen, eta asko gustatu zitzaizkidan proposamen batzuk, beste batzuk barregarriak egin zitzaizkidan, eta batzuk komentatzagatik, ez? Bat bazegoen oso errepikatzen zena, eta zela, medikuak, ez aurretik ez pentsatzea ja gizona izango dela medikua, ez? Ja, asumitzea agian emakumea izango dela, ze kontrakoa egin ohi dugu, edo orain arte beti egin izan dugu medikua, gizona dela, orain buelta emateaz, eta pentsatzea, medikua ari direnean emakume batetaz ari direla. Beste bat asko gustatu zaidana da, niz naiz oso jaioa karta jolasetan, baina pokerreko kartetan eta horrela badago erregea, badago erregina, ez? Horrelako kartetan, asumitzea ez erabakitzea, erreginak puntu gehiago ematen dizkizula erregeak baino. Berez kontra pokerrean eta, ez dakit, erregea balin bada 12 puntu, erregina dira 11, ez? Hauek esaten zuten, gure etxean jolasten dugu puntu gehien ematen dituena, erreginaren karta dela, asko gustatu zitzaidan hori baitere. Beste emakume batek esaten zuen, berak lanean egin behar duenean aurkezpen bat, eta PowerPoint bat, edo horrelako bat egin behar duenean, eta hitz egin behar duenean ingenieriez, edo arkitektuaz edo horrela, eta argazkiak jarri behar balin baditu, beti jartzen ditu, emakume ingenieri edo emakume arkitektuen argazkiak, asko kaipatzen zuten, korrika ari direnean, kalean edo, kirola egiten, etortzen balin bada gizon bat paretik, ez direla mugitzen. Eta asko esaten zuten hori, eta orduan niz negoen konturatuta, joera, gizon askorena dela, ez mugitzea. Hau da, beti asumitzen dutela, emakumea izango dela mugituko dena, edo eskibatuko duena beraz, gizonek beti aurrera jarraitzen omen dute, eta orduan, esaten zuten, begira, ni korrikan abilenean, eta gizon bat atorrenean frentetik, ni ez naiz mugitzen, berak eskiba nazala, gero zer gehiago. Beste batek esaten zuen, ni naiz zerbitzaria taberna batean, eta orduan eskatzen dutenean, batek edari alkoholduna eskatzen duenean, eta besteak alkoholik gabea, alkoholduna emakumari jartzen diot, eta alkoholik gabea gizonezkoari, ze orokorrean, eta nik hau hemen kontatu izan dut askotan gertatzen da, ni joaten naizenean mutil batekin jatetxe batera, eta nik garagardoa eskatzen dut, eta mutilak eskatzen du Coca-Cola bat, 180an Coca-Cola niri jartzen didate, eta garagardoa mutilari. Honek esaten zen, alderantziz egiten duela. Eta beste bat asko gustatu zaidana dela, gizonezkoen kirolari, gizonezko kirola ditu. Hau da, denbora guztian gizonezkoen futbola, gizonezkoen saskibaloia, ez dugulako egiten, ez? Edo hemen aipatzen ditugu itzulia eta itzulia woman. Ez gizonezkoen itzulia eta emakumezkoen itzulia, edo gizonezkoen itzulia eta itzulia. Itzuliak zergatik izan behar du gizonezkoena, eta ez emakumezkoena. Horrelaukak asko gustatu zaizkit, eta, pentsatzeko modukoak dira, hausnartzeko modukoak dira, beraz, hori maite duta. Esan dugu bizi behar genola joan, beraz nik esango dut, maite dudala, ez dakit planak egitea asteburuan eta horrek ez ustean harrapatzea zuzeu. Josune Belez Mendizabal, zure maite duta saltatuko dugu eta bizi murgilduko gara gaurko txiri bueltan. Bai, horrela beharko du izan. Keep calm and bigarren kafea. Eta bagoaz aurrera, baina aurrera egiteko kantu bat ere bilatu nahi nuen, eta kantu hori desagertu egin zait, ez da egit oso ondo zergatik eta nola, baina segitu antopatuko dut, ez zaitez dela kezkatu, eta Josune Belez Mendizabalekin behar bezala abiatuko dugu, bere gaurko txiri buelta. Josune Belez Mendizabal, egunon berriro. Egunon, ondoari banaiz, nik uste hau dala, jarri duzun kanta Coco and the Jeans, izan daiteke? Bai, Love Child.
Bai, hori da, eta zergatik jarri duzu, nik eskatu dizudalako Inigo Asensio eskerrik asko. Begira, asteburu honetan, beitu, hau ere, nire maite dutarekin ere elkar daiteke, baina, bueno, MMF izeneko jaialdia izan delako mendialdean, hemen Arabako mendialdean maestun, giro ederra egonda, eta besteak beste, entzuten ari garen talde hau aritu da. 7. edizioa, eta Josune Belez de Mendizabalek orain jakin du. Non ibili naiz? Auskalo. 7 urte hauetan non ibili naizen? Auskalo, ez naiz gogoratzen, ez da ze egin nuen atzo. Jun ginen ara eta oso giro polita zegoen, egun osoko jaialdia. Ez bakarrik musika, Hau da, herriak, maeztuk, mendialdean esan bezala Araban, antolatzen duen jaialdia, eta musika zaparte egon ziren kapsulakoak ere bai, baina horiek ja ordu txikitan. Gugentu zen beste zerbaitetik, eta klaro, hain beste denboran emanetea, eta gainera gidatu behar izatea, nire kasuan ekoko jeans ikusi dituen, eta zer gutxi, eta oso gustora, baina hori kapsula ere aritu zirela, besteak beste, baina ez musika bakarrik, baizik eta herriak parte hartzen duen jaialdi honetan, bazkaria ere egin zuten, eta labur metraiak ere aritu ziren. Hor maeztu oso herri txikia da, Arabako gehienak bezalakoa, eta hor plazan karpatxo bat, eta egia zan oso giro ederra. Ez dakit, igualakatuko naute jaialdikoek, baina nik antzeman nion, klaro, handi ara llegatu ginen garaiondik, asteburuan garaionen izan gara eta lanean, eta, pixkat luka, ez daka zertan, ez duzu zertan joan behar jaialdi batera, luk zehatz batekin, baina bakizue rokarekin erlazionatuta dagoena, beti beltzez eta holan, eta goa llegatu ginen pixka kamperos, ez? Oiloak bezala, izan daiteke, bai, holan, beste gauza batzuk, ez? Antxe zegoen, Gasteiz erdia, eta holako kutsua hartu genion ja azkena rock festivalaren aurre giro hori, ez da? Ja, ez bakarrik azkena rock, baizik eta eguraldia lagun denean, azkenean ere musika eta kalean ibiltzea eta goza dautxa dela. Eta horregatik, kanta hau, Inigo Asensio, eskerrik asko, DJ paregabea. Aurrera jarraituko dute, nire txiri bueltarekin. Ipini musika pixka. Baby, I'm a love child. Baby, I'm a love child. Bueno, eta orain, txutxu, venga, urrengo geltokia, zein gorka, zuretzako interesgarria izan daiteken informazioa dakart. Ez dut ezagutzen, gorkak beste trena erabiltzen duen beste inor, nire inguruan behintzat, ikertzeke daukat nik adidez garraio hau, trenaena, ze San Ferminetara jun izan naiz trenez, eta asko zer gehiago ez, igual aguraingo jaietaran gazteagoan nintzenean, gazteago, hori imposible da. Galiziare ere jun izan naiz, trenez, bai, hauek nola ziren, hauek, abesten zutena, con el txakatxa del tren, baina, sin más. Kontua da, zergatik, zertara, tren zerbitzu berria abiatuko dala, maiatzaen 30ean, ostiral honetan, nundik, batetik bestera eta bestetik bestera, Miranda Ebrotik Altsasura, edota Altsasu eta Miranda arteko ibilbide horretan. Orain arte bazegoen, baina antza oso geldiune gutxirekin. Orduan, Arabako lautadako trenbide sarea zeharkatuko du honek, eta 9 udalerrietan egingo ditu geldialdiak. Aspaldiko eskaera omen da hau, eta esaten dizuena, antza egun maiztasun gutxiagoko zerbitzuak daude, eta geltoki edo geldiune gutxiagorekin, eta orain Eusko Jaurlaritzak eta Renferen arteko hitzarmenean edo, hitzarmen horrek albidetuko du Arabako lautada osoa zeharkatuta, Gasteizen amaitzen zentren zerbitzu hori luzatzea. Hemen ja zenbaki saltza. Niri honek zoratu iten nau, ez? Batzutan datuekin zoratzen gara eta kazetariok. Nik ez dakit, nik datu batzuk botako ditut, baina plin eta plon esango banu, nik badakit erabiltzaileek hauek testatuta izango dituztela, baina pixkat irudia egitearren, astean zehar 51 tren luzatu eta 25 bidaia berri egingo dira.
Eta oraingo 71 zirkulazioak ez di aldatuko. Zerbitzuak 137 zirkulazio egingo ditu astean zehar, ordutegiak, pilo bat dira. Eta tren berri honek ere gehituko ditu aste barruko lehen orduak, eguerdiak eta arratsaldeak, eta zirkulazio berriak asteburutan. Pixkat argibide neretzat, nik horrela hobeto ulertzen dudalako, Altsasu Miranda Ebro Altsasutik ze geldiune edo ze geltoki ingo ditu, Altsasu Bainoski, Araia, Agurain, Dulantzi, Gasteiz, Iruña Oka, Argantzun, Manzanos eta Miranda Ebro. Eta holaxe, hori kontatu nahi nizuen trenarekin lotuta, baina ez hau bakarrik, ze trenetik trenikoragoaz. Treniko, hau zen Lizarratik Gasteiztik pasatzen, baina Bergararaino zijoan trena, bai? Gaur egun bizikletaz edo oinez paseatzeko aipatzen dugun hori bide berdea edo la vía del Vasco Navarro, ez? Trenikoaren lekukoa da, ez? 1889tik 1967 tren horrek, horrela izen horrekin ezaguna zena, Lizarratik Bergarara egindako bidea izan zen hori, ez? Hainbaitan bat urtez. Bertatik paseatuz gero, askotan bizikletaz egiten dugu, geltokiak ikusten ditugu bai, ez? Geltokiak, bai, hori, trena hartzen zen tokietan, andenak edo, ez? Hori da. Oso berrituak daude batzuk, ederrak, batzuk ere bilakatu dira etxe partikularrak, Antoniana horren kasua da. Eta zer esan, hemen Gasteizen, Loserran kalea, orain justu obretan ari dena, pixkat oinezkoentzat, nahi diote beste kutsu bat eman, hemen Gasteiz ere ez da oso handia, baina askotan, hiru errailekin, trafikoa bizkortzen da, eta kontua da, hemen obretan, Loserran kalean, hori da, geltokia zegoen kalea ez da josune? Hoxe, hori da, bai, hori da. Orduan, hor badago etxetxo bat, hau ipiniko dizuet etxekola moduan, edo pixkat jolas moduan, inoiz baldin bazatozte, begiratu etxe bat, ez dakit deskribatzen, ez estilokoan, da etxe berezia, egurrezkoa da, eta euskal nortasuna duen hoietakoan etzat, baserri itxurakoa, eta gero kalea ikusten baldin baduzu, klaro, bestea dia porlanezkoak edo dena delakoak, baina modernuagoak, ez? Batzutan ere hiriak herria jaten duelako, edo urbanizazioaren isla hori, ez? Zergatik dago hori ere etxetxo hori hor? Loserran kaletikan pasatzen zelako treniko hori, Gasteizen egiten zuelako hor geldiunea. Zuk ondo esan duzu Juri, hemen bus geltoki. Gaur egun, bus geltokia non dago Laku Arriaga auzoan, pixkat kanpoaldean, bai? Aurretik, oso lehendabizikoa izan zena Gasteizen, Frantzia kalean egon zen, gaur egun Artium Museoa dagoen tokian. Eta Artium Museoaren atzealdean jarri zen, behin-behinekoa 15 urte, imaginatu, txiki ura. Gaur egun mantentzen dena, baina ez bus geltoki bezala, baizik eta jolastoki moduan. Ara doaz umeak da jolastoki itxi bat. Eta hori mantendu izan da. Gure kronologian dana bus geltoki zaharra, bada etzen hain zaharra, baina hor Loserran kalean dagoena. Eta honekin zer esan? Bertatik pasatzen zela trena, eta auzoko bizilagun batek proposatu diola udalari, zergatik ez, gogoratzearren, argazki erakusketa bat egitea bertan, bus geltoki horretan, Loserran kalekoan. Eta badira orain olako vinilo batzuk bere paretetan, txuri beltzeko argazkiekin, eta horiek gogorazten dute aipatutako treniko hau. Lizarratik Gasteiza, eta Bergarara ere egiten zuen, baina 153 kilometro egiten zituen trenura, eta nere ama naparra da, esan dizuet behin baino gehiagotan, hartzen zuena, Gasteiza etortzeko.
eta, bueno, hori zen sekulako bidaia, Bera kontatzen dit, claro, bera faltzesekoa izan da, gerturatu behar zen Lizarraraino, ez dakit, estelesa, ez dakit zen busa edo, baina, kriston bidaia, geroan hartu trena, eta zijoan hainbat geldiun egiten, eta azkenean Gasteiza ailegatu. Garai horretan, bidaiak ziren oso luzeak, oso nekezak ere bai. Gaur egun, Gasteiztik Lizarrara, alforja batekin erraz, ez dozu tardatzen, ez dakizen bat ordu, nik egin dut hainbatetan, eta erreza, nundik eta trenikoak egiten zuen ibilbide horretatik, ez? Gaur egun egokitua dagoena. Eta holaxe, hori polita. Ikusten ari gara, hau da aipatzen zenuen etxea? Bai. Aha, bale. Baina ez dakigu zenbakitan dagoen, orduan, etxeko lanak hor jarraitzen du. Joan behar dugu, Losotun kalera eta topatu etxe hau. Ez da intzaila, ez da intzaila. Baina bai, Goiuri, zu asko zatu zela, hor muinotik jeitsi, aldezarretik jeitsi, traka, aldapan bera, eta benga, Loserran kalean amaituko duzu, eta hor etxeko lana, bale? Sentitzeko beldurrak behartzen hau egun ontan barneko ateratzera. Nerekin zaude, naizta soilik bihotzean, laster elkartuko gara, igual aste azkenean gaur ziztu bizian noa eta txutxu, musikarekin agurtuko dugu saioa, eta Laudioko jaietara goaz, badakit, Laudioko jaia zoragarriak 15 egun emate dituzte pitxipatxa, ze ondo abuztuan dira, Baina, zertara datorrere Sutagarren abesti hau, Sutagar bertan egongo delako, besteak beste, Txanbao eta Bulego taldeekin, eta hau izan da, herritarrek horrela bozkatu dutelako. Musika taldeen programazioa, behintzat abuztuaren 16, 17 eta 28rako, urrenez urren, Bulego, Txanbao eta Sutagar izango dira, esan bezala, herritarren desioagatik, beraiek bozka eman, eta horrela atera delako. Polita. Ederra. Josune Belezen Mendizabal agurtu egin behar dugu, norberak eskatuta bezala, Sutagarren itxaropena kantu honekin, bagoaz gure gonbidatu gehiago aurkeztera, eta Josune Belezen Mendizabal asteazkenean ikusiko dugu. Zaindu asko, Josune? Ai, agur! Goizeko 10:40 bigarren kafean hementxe naiz irratian, bagoaz aurrera esan da bezala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Begiratu atzea, hortzi mugak zutan, gure begie zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak ia ametsa, ez bilatu gauea. Etxean edo parkean ezagutza elikatzen, lelo honekin abiatu zuten aurtengo bizilagunak proiektuaren aurtengo edizioa, eta dagoeneko ekimenaren mugarri nagusia iristear dagoela gehiago jakin nahi izan dugu aurtengoaz. Ingurura begiratzean jatorri ezberdinetako pertsonak ikusten ditugu gure kaleetan, azken urteetan gero eta gehiago, eta esango nuke, kasu batzuetan behintzat gero eta gure barruago ere bai. Gure harakinea, goizetan kafea jartzen digun hori, edo eskolako atarian gure seme-alabak jasotzean euren ikaskidea jasotzen dituzten gurasoak, edo takaso gure kuadriako kide direnen gurasoak berak, etorri ziren jatorri ezberdinetatik inoiz.
inguruan ditugu bai, baina galdetu aldiozu inoiz zure buruari zerk bultzatu zituen ona etortzera, edo zeintzuk diren euren zirrarak, usteak, interesak edo esperientziak, behar badazu zeu ere beste herrialde batetik etorri zara eta ez duzu bertan bizi den jendea ezagutzeko aukerarik izan. Aurten ekainaren batean izango da egitasmoa bizilagunak, udaberriak eta uda usainak lagunduta gure etxetan edo parketan ospatuko dute igandeko bazkari hori. Dinamizatzaile eta maizapi baten laguntzaz, aurriritziak eta estereotipoak gainditzea eta gizarte kohesionatuko bat bultzatuko duten esperientzia, zapore eta bizipenak elkarbanatu halko dituzu. Bizilagunak ezagutu genuen dagoeneko bigarren kafean, baina edizio berri honek dakartzan aldaketa eta proiektuak berak sortzen duen onura gehiago ezagutzeko asmoz, Peio Aierbe Gipuzkoako SOS arrazakeriako koordinatzailea eta bizilagunak proiektuaren parte den Aratz Garmendia ditugu gurekin. Egunon eta ongi etorri bioi bigarren kafera. Egunon bai. Ondo altzarete? Bai, noski. Ondo. Bueno, Peio, lehenik eta behin aipatu dut, inoiz aritu garela, egitasmo honen inguruan, bizilagunak egitasmoaren inguruan irratsaio honetan, izan ere, saioa, naiz eta guk azken urteetan, saioa, egitasmoa bera azken urteetan ezagutu dugun, dagoeneko heldutasun bat baduen proiektua badela, ez dela eren egun jaio den zerbait. Bai, bueno, daramagoia 15 urte ekimen hauekin, ez da. Bueno, egia esan behar da, beti egin dugu hori azaroan, baina aurten, hori leloa zuke esan duzun bezala, ez da, etxean edo parkean, asmoa zen aukera emateko baita familia baten, beste familia batekin baina baita kaso kanpoan. Eta egia esateko oztopo handiena topatzen dugu bertakoekin. Eta gure etxera ekartzeko norbaitek kostatzen zaigu, eta beti jende batzuk esaten dute, bai, ados, baina zergatik beste jendekin soziedadean, gure itura dela. Eta guk azpimarratzen dugu oso importantea da elkaregotea familia bakarra, daleku oso pribatua etxea, baina ez da derrigorrez etxean egin behar da, horregatik baita posiblea da parkean, horregatik aurten aldatu dugu, eta parkean edo kanpoan naiz eta familia bat beste familiakin egitea, hori bero pizkat egin behar da, eta horregatik aldatu dugu Gipuzkoan. Bizkaian eta Araban mantenduko dira azaroan, eta ikusiko dugu esperientzia. Batean eta bestean nola ematen den. Emaitzak ematen digu, eta hori datorren urterako begiratuko dugu noiz egiteko agiri. Bueno, entzuleak okatzeko, proiektu honetan parte hartzeko, izan bertako familia edo izan kanpotik etorritako familia, epea gaur bukatzen da, beraz adi egon zaitezte entrevistari eta, bueno, nolabait zerbait klik egiten badizue, SOS arrazakeriakekin harremanetan jartzeko eguna gaur izango duzu eta gero esango dizuegu, nola egin behar duzuen Aratz Garmendia zu proiektu honetan murgildutako, familia edo pertsona horietakoa zara, aipatu du Peiok 15 urte dituela egitasmoak, ez dakitzuk noiz egin zenuen bat proiektuarekin, noiz ezagutu zenuen? Lehenengo aldiz, uste ja, dela 10 urte hartu nula parte, bazkari baten, eta gero azken hamarkada honetan, beste 2 edo 3 ere izan daizola bazkari horietan. Eta, aurten Tolosaldean lagun kuadrilla bat elkartu gara, pixkat antolakuntzan laguntzeko, eta, esan behar da aurten bizilagunak egitasmoa igande batean izaten dela, ekainak batean, baina ekainak 14an, nolabait, pixkat, ekimen hortan parte hartu duten familiei errekonozimendua egiteko, edo Gipuzkoa solidarioago bat egiten laguntzen duten pertsonei errekonozimendu egiteko gala bat egiten dela, eta aurten Tolosan ospatuko da, topiken, ekainak 14an, larun batean 6etan, eta pixkat ibiligea aurten berezitasun horrekin ez, nola gala hori Tolosan antolatuko da, guk ere pixkat laguntzen, orduan bazkarian parte hartuko dugu, baina pixkat antolakuntzan ere ibiligea, eta nahiko emaitza ona, emaitza aurretik bintzat emaitza ona ikusten da, 20 familia baino gehiago elkartuko dira, igandean,
Eta, bueno, ba, ideia hori da pixkat, ez, ba, Peiok esan duen bezala, ba, igual, udazkenetik udaberrira ekartzea, bueno, kalean ere pixkat ekimen hau ikusaraztea, eta, bueno, ideia da ekainak bat hortan, ordu batak aldean kalean juntatzea denok, bueno, bazkarietan Tolosan bintzat egingo diren bazkari horietako jendea elkartzea udaletxeko plazan, eta, bueno, hor pixkat elkar ezagutzea, eta gero ja, ba, bakoitzak bere lekura joatea bazkaltzera, eta... Aipatu du Peiok, bueno, askotan etxeko atea irikitze hori kosta egiten dela, uste dut hau badela zerbait gainera oso euskalduna. Orokorrean, atzerrian ibili garenok, uste dut abegitasun hori, etxea zabaltzean abegitasun hori oso errez bizizan dugula gure mugetatik kanpo, eta aldiz hemen, nik esango dut, nire kuadriako askok etxea dute, eta nik ez dut ezagutzen. Epa! Ez, bada zerbait, bueno, bai, soziedadaren aitzaki horrekin, badirudi pixkat lausotzen dugula, hau, baina, bai, etxea, ez dakit, pribatutasun oso mugakora eramaten dugula, ez, Peio? Bai, horregatik guk esaten dugu lortzen badegu elkartzea han, erresago izango da bakoitza bere buruan daukagune inbeste iritziak eta holakoak, aurri iritziak jakitea egia den, ala ez, baina horregatik leku pribatua lortzen badegu han topatzea, hori oso desberdina da, guk baita bultzatzen dugu ekimenak kalean eta holakoak, baina hau bere beristasuna da hori, uste. Aratz, zuke esperientzia ezagutu duzu, eta esperientziak asko du emateko, nola animatuko zenuke oraindik gaur demagune izen emateko prest dagoen entzule bat, bizilagunak proiektu hontan parte hartzera. Aipatu dugu, gizarte kohesionatuko bat, loturak, beste kulturak ezagutu, akaso norberare aldatzeko esperientzia bat bada. Bai, pixkat, bueno, interes pixka bat eduki behar da, ez, jendea ezagutzeko, eta pixkat zure herrian gertatzen dena jakiteko, edo hemen dabilen jendearen bizimoduaz jakiteko, baina, bueno, nik uste simple, ez, egia esan, bazkari bat eta janaria ondo jatea denai gustatzen zaigula, gonbidatuak badaude normalean hobeto sukaldatzen da, edo sukaldatu behar duenak ere esfortzu bat egiten du. Mimo gehiago jartzen dio. Nik uste baietz, eta, bueno, alde batetik horregatik, eta gero, bueno, bi aldetatik, ez, egia esan igual, bertakoentzat bai izan liteke jendea ezagutzeko, eta bueno, igande ezberdin bat pasatzeko, eta igande politxo bat pasatzeko aukera, eta kanpotarrentzat aukera ona da, pixkat ikuste dudulako ezagutzeaz aparte, igual kanpotik datorren jendeak ez daukala sare bat lortzeko, edo lagunak egiteko, edo ez dakit, gauza berriak jakiteko, edo gure herrian nola funtzionatzen duen, edo tarama burokratikoak, edo eskolako gauzak, edo umeen gauzak, pixkat elkartzeko ondo da, hola. Gehien bat, kanpotarrentzat ere bai, askotan, denei pasatzaigulako kanpora junda, gure kasun beti kanpora jungearen, oporretara jungea, eta orduan ez dugu olako beharrik edoki, baina kanpotik datorren jendeak askotan laguntza bat, edo telefono bat edukitzeak, edo pixkat, behin hitzein dezun pertsona batekin, gero kalean ikusten baduzu, normalan kalean galditzezea, egunerokotasunaz hitz egiten da, ez dakit lenguran adibidez elkartu ziran hemen noen dala 13 urte Tolosan bi familia, hemengo Tolosar familia bat eta kanpotik etorri ziren familiar bat, eta beraiek komentatzen zuten, adibidez, bizilagunaken ezautu zuten familia horrek, beraiek umeak eduki zituztenean, ospitalean zegoen bitartean, beste umea zaintzeko, laguntza eduki zutela, eta holako detaile txikiak, askotan egunerokotasunan oso garrantzitsuak dianak, ez, laguntza sare bat edukitzea, edo bintzat, pertsonen sare bat alden zabalen egokitzea. Neiz eta zuk esan duzu EPEA gaur azken eguna dela, ez da oaindik posiblea da baita bilar edo baina gehienak nahi dugu, oain begiratzen ari naiz, oain arte Tolosaldean, apuntatu da daudenak,
eta 22 familia dauzkegu, bueno, azpimarratuko lehen esan bezala, bertakoek behar dugu esfuerzo handia egiteko, eta kanpotik etorri egitentakoekin ez daukegu hainbeste arazoak. Begiratzen ere nahi zen nondik, eta gainera hortarako, saietzen ere gara herri desberdinatik parte hartzeko, eta begiratzen ere naiz, eta dago Venezuela, Mali, Kamerun, Argelia, Costa de Marfil, Colombia, osea, hainbeste lekutatik, ez da? Eta hemen... Animatzen dugu bertakoekin hori da. Apuntatzeko. Bertakoek egin behar dutena, garbi geratu espalin bada da, janaria prestatu, eta orain arte, bueno, etxean beste familia bat hartatu, bazkari horretarako, orain aukera ere bada, hau nolabait parkean gertatzeko, edo, bueno, mendi edo natura giroan edo gertatzeko, eta izen emateak, pixka bat, eramaten zaituzte hortara, eta gero dinamizatzaile bat egongo da, pixka bat, bi familia horien arteko komunikazio laguntza behar balitz, edo bestelare, pixkate, dinamikak nolakoak diren argitzeko, ez daratz? Bai, dinamizatzaileen figura badago, pixkate, bi familia horien elkarreketa egiteko, gero normalean eskatzen dago igual argazkien bat, edo bideotxoren batera ateatzea, pixkate material hori egitzeko, eta hori, dinamizatzaileena, garrantzitsuena da, bi familia egotea prest bazkerio egiteko, dinamizatzaileak badaude, hobeto, baina bestela. Eta balantzea egiteko importantea da, eta guri interesatzen zaiko baita jakitea nola eginda, nola ze gertatu den, hori balorazioak egiteko, eta batzutan oso garra da, baina gauz batzuk ez dira ondo funtzionatzen. Orduan, urrengo ediziorako hori konpondu behar da, olakoa. Baina gehienak balorazio oso positiboa izaten da. Eta ni oin datu egin dudana da Tolosaldean. Gehienak dira Tolosa, baina baita parte hartzen dira Asteasun, Bilabonan, eta ikategietan baita. Eta nolabait esaten ari gara, epeak gaur bihar etzi amaitzen direla, ekainaren bateko Gipuzkoan egingo den bizilagunak kontarako, baina tira, Bizkaia eta Arabatik Euskal Autonomia Erkidegoko beste lurraldeetatik entzuten gaituzuen jakin, azaroan gertatuko dela bizilagunak zuen lurraldeetan, eta beraz, entzuten ari zareten honek piztu badu zerbait, jarri harremanetan zuen lurraldeetako, edo zuen lurralde historikotako sosarrazakeriakekin, eta nahi baduzu, hasi informazioa eskatzen, eta gehiago jakiten topaketa horretarako. Aipatu dugu parkea, eta aipatu dugu aldaketa hori, ari gara esaten ez, pixka bat etxea koste egiten dela batzutan, baina tira, inguru natural batean ere intimidade hori eta lasaitasun pake hori ere lor daiteke, edo behintzat uste horrekin ari zarete aurten probatzen aratz. Bai, nire kasune aurten pentsatzen egia, etxean egin edo parkean egin, da Tolosan badauzkau parke derraskoak maiekin eta bidena, eta eguraldi hona inezkeo, igual kalean egin edo bestela etxean, baina asuntoa bintzat elkartzea eta egun hori bazkarioi egitea. Atzo komentatu zigun Josu, bere asmoa da, parkean egitea. Josu beste familiekin, bai. Aizue, uste dute aipatu beharrekoak aipatu ditugula, ekainaren baterako harremanetan jarri nahi duenak, oraindik garaiz bada Gipuzkoako bizilagunak proiektu honetan parte hartzeko, bertako familiak oraindik animatzen badira, leku bat eta zuekin esperientziak jana eta kontakizunak elkar banatzeko kanpoko jendeare prest egongo da, beraz nora egin behar du deia, imeia, zein da bidea, Peio? Bidea, sartu inbiar da, Sosarrazakeren web horrian, han bizilagunen esteka sakatu, eta han daukezu... Galdetegi antzeko simple badago, eta erresa da apuntatzea, minutu batzutako gauza da, ez da gauza hondirik. Eta beti esaten dugun bezala, zalantzarik baduzu entzuleok ez baduzu asmatzen gurekin harremanetan jarri, eta gu jarriko zaituzte eurekin harremanetan arazorik gabe. Ekainak bat itzordu bat, ekainak 14 bestea, aratza ipatu duzu, Tolosan egingo duzuela topik areto horretan, parte hartu duten familia jalako aitortza, ordurako gonbidapenik, ez dakit, mezurik helarazi behar diogun horbaiti, edo barne komunikazio bitartez egingo duzuen zerbait da?
zabalduko dugu deialdiaren kainak 14koa, topikeko gala honi buruzkoa, baina bueno, izango da pixkat, bizilagunakeko egitasmoan edo bazkarian parte hartu duten parte hartzaile guzti irikia egongo da, gero aparte Gipuzkoako eta Tolosaldeko pertsonaia ezagun batzuk gidatuko dute gala, eta gala beti izaten da koloretsua, musikarekin, kanpoan lunch bat egingo da, musika izango da kanpoan, eta ekainak 14 da, udaberria da, Tolosa egun hori nahiko berezi izango da, badaude beste egitasmo batzuk ere egun horretan, eta jendeak parte hartu ez duenak ere azal daiteke horre Euskal Herri plazara, eta nik uste atxalde politia izango ala. Eta atera dugu aldizkari bat, eta banatu ditugu, Tolosaldeko herri guztietan, jendea jakiteko, ezagutzeko zer gertatzen dena. Araz Garmendia eta Peio Ierbe, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, jarraituko dugu harremanetan, eta heldu tinko egitasmo ederroni, ea gaurko minutuek balio duten, azken familiaren bat animatzeko bizilagunakekin parte hartzera. Mila esker zure interesagatik, bai. Banekizein dan Banekizer dan Banekizein dan Banekizer dan Banekizein dan Banekizer Goizeko 11 eta 2 minutu ditugun honetan, berandu xamar eta oraindik ere, urrengo minutuetan primizian gure eskudagoren kantua eta bideoklipa entzungo dugun honetan, bagoaze azken ordukoari, bere tokia egitera. Jon Telleria Barrena estudio zentraletan dugu, Jon, egunon? Kaixo egon ondaizuela guztioi, primizia horren zaie, gure adi zer emango duen, eta adi ere gaude ordu honetan espero duguna Euskaraldiaren valorazio ofiziala. Azken orduetan asko ari deitz egiten, apaltxiegoa izan ote den bere eragina, izpide handia ematen ari da, eta datuak espero ditu, goiz honetan, laister izango dugu valorazio horren berri, eta izan orduko, naiz.eusen izango duzu irakurgai, eta 12 aurrera naiz irratean ere eguneratuko dugu informazio hori bitartean aziartera begira gaude, Donald Trumpen azken esan nahi begira, mugazergen inguruko negoziazioak beste hilabetez luzatzeko aukera adostu dutela iragarri baitu etxezuriko nagusiak. I'm not happy with what Putin's doing. We had a very nice call and I agreed to move it. Ursula von der Leyenekin egin duela eta adostu dutela ekainaren batean, Europari ehuneko 50 arteko mugazergak ezartzekotan ziren estatu batuak, oraingoz tarte hori uztailaren 9 atzeratuko dute eta ordura arteko negoziazio tartea izango dute. Eta adierazgarriak ere Ukrainaren inguruan esan dituenak, orain dio Trumpek Putin buruti dagoela. I'm not happy with what Putin's doing. He's killing a lot of people and Ukrainako gerran Washingtonen jarrera aldaketa dirudien hasi du, Putin erabazoratu dela zioen Trumpek, alferri jende asko hiltzen ari omen delako, bere jarrera hori dela orain eta kontrakoa dioena, albiste faltsuak ari dela zabaltzen ere adierazidu agerikoa da, gobernora iritsi zenetik ordea Ukraina izan duela jo puntuan Trumpek eta Putinen aldeko jarrera defenditu izan duela, orain burutik egotea egotzi dio. Ukraina osoa beren ganatu nahi duela dio Trumpek eta ez dutela ametituko Errusiaren gainbehera suposatuko lukela horrek. Baiek azken orduak eta Trumpen hitzez arago esan dako, Euskaraldiaren valorazio horren zain geratzen gara, eta baita primizian orain 11 aterritan zuenean duzen hitzordu horrena ere, desiatzen gaude, promozioa ikusi genuen eta ia emaitza zein den. Segituan entzungo dugu emaitza, baina tira, entzule izan behar dugu, bi protagonista ditugu lamen, lehenengo hitza emango dugu eta gero egingo dugu primiziarekin bat, beraz, minutu batzuk gurekin hemen. Pixatartzeko ez. Hori, anaiz erratiaren uinetan egon barko duzue. Jon, eskerrik asko, erate. Baiztoi, ondi zana jo. Bagoaz aurrera, goizeko 11 eta 5 minutu puntuan ditugula, hain zuzen ere, gure eskudagoren munduan murgiltzera. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. Lasai entzuleok, ezkara nahaztu, esan dizuegu pixka bat sufriaraziko genizuela, itziaritu eta duplaren kantua ezagutzen duzu, bai. Ezkara ez gu okertu, eta zuek ez duzu egilegizko astelena, den ondo, lasai. Katena paretzen denean, elkartuko
gara bidean berriz, zuetani, aurretik Jende zoriontxua herri libre batean abestu izan dugu askotan gure eskuren berri dugunetan. Eta horri tiraka diote, jarri diote izena, gaur egun garatzen ari den dinamikari, herri libre bat dinamikari. Buru jabetza eta nazioa aitortza aldarrikatzeko asmoz ekainaren 7 Bilboko kaleak hartuko dituzte, eta horri begira lanean ari dira. presa itxipa aldatzen gabiltza eta maite zaitut hori soberan. Bide horretan zehar ekimen eta elkargune ezberdinak egin dituzte, horien artean atzo egindako larungo martxa, baina bazen beharrezkoa ikuste zuten beste zerbait. Ekainaren 7 eta batez ere hortik aurrera egingo duten bideari alaitasuna eman nahi zioten zerbait. Gure eskuren abesti berria. Mendimagaletik kostaldera eskuak hartuta. Alaitasunaren bila zenbitzala gozategitaren atea jozuten eta gaur gurean ditugu abesti berria aurkezteko Inigo Goikoetxea gozategiko kidea eta Jesus Xolaziregi gure eskuko kidea. Egunon eta ongitorri. Egunon. Egunon, bigote. Ondatzarete? Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Astelena, baina hemen gaude, pozik. Ia eguzki pixka datatzen dan. Baina, atzokoak eman zigun txute puntu bat, Aste burak eman du nahikoa eguzki eta nahikoa emozio, ez? Beraz, astrena igarotzeko indarrarekin. Nik nabaitzen dut pixkatatzo larunen gozitu zitzaidan artegia. Segura handia gongi da tokin deri pixkat. Elkarrezketak hemen bi galderarekin hasten ditugu eta bi galdera horiek Goiuriri utziko dizkiot eta gero jarraituko. Normalean gonbidatu bakarra etortzen denean nik bi galdera egiten ditut eta beraiek aukeratzen dute zein erantzun, baina gaur bi zaretenez, nik biak egingo ditut eta zuek erabiki zeinek erantzungo duen zein. Lehenengo galdera da, ea nola imaginatzen duzuen, nola irudikatzen duzuen, edo nola gustatuko litzaizuken izatea zuen hileta, zuen funerala. Hori da lehenengo galdera, eta bigarrena da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizue. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baino pelikulan ezin dugu kontatu jaiotzatik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du soilik, zuen, edo zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea zain etapa aukeratuko zenuketen pantaila handian ikusteko. Eta esan bezala orain, zuek erabaki zeinek erantzungo duen funeralarena eta zeinek pelikularena. Jesus, nahi oken hartu. Egia esan berritzeko. Iletaren igual hartuko diat. Bai, egia esan, nik nahiko nuke zoiko hileta bat egitea. Piskat lagunak elkartu, garagardo batzuk, igual whisky botellan emat, irlandarrak egiten duten bezala, topa egitea, ez? Eta topa bizitzagatik, azkenean heriotza ere, ez? Bizitzaren parte bat delako. Aurrekoan maite zaitut ekitaldian bota zegoen, ez? Helenek hilartez egingo dugu bizi. Eta bizitza heriotzare parte hori denez, nik uste ere ara egon behar dugula. Hilarte bizi eta gero aldeen egokien hautzion urrengoi ere bizitzeko. Alaitasun batek. Jo, oso ondo, Jesus. Ietxeako. Nik ez dut programarekin bat egin behar, eta hartu behar dut galdera berdina erantzun behar. Ados, ausarta, aurrera. Beira, niri gustatuko litzaidake nire funerala egiten duten tokian egiten dutela berdin zain nun. Sentitzea, seguru nago sentidu daitekela, jendea emozioz, bizik dagoela sentitzea. Eta norbaiti sekula zerbait biziarazi egin izan badiot, momentu hori izatea polpolean elkartzen diren guzti horiek, hori emozio guzti horiek elkartzeko tokia izatea gustatuko litzaidake. Horregatik ez dutera baki zinearen. Oiei purdia, Oiei purdia erantzunarekin. Gauza politoa badago, guri oihartzunen hiltzitzaigun lagun bat, eta zapo. Eta omenaldi egin genionean gozategik jo zuen, poza festan. Eta orduan, horregatik nik uste badela, elementu batzu interesgarriak. Polilla. Bueno, bera bat energia alineatuta datoze gure gaurko bi gonbidatuak, eta baina horrez gain zerbait orkestra datoz eta murgildu beharko dugu hortan. Bai, abestian aurkezpenakin, esan dugu, pare bat galderatxo egin nahiko nituzke lehenago pixka bat aurkeztu bidea, eta gero sartuko gara eta ikusiko dugu bai abestia, eta primizian bideoklipa.
Eta lehenengo galdera bai, egin nahi nioela pixka bat gehiago Jesusi, aipatut beharra ikusi zenutela gure eskon edo, beharra zegoela abesti berri bat egiteko, ezta? Hori bazten ideia nagusi bat. Bai, guk ikusten genuen zen eduki asko behartzituela mobilizazio honek, ez? Batetekan eduki politikoak, eta hortarako adibez, larun bat honetan konferentzi soberan bat egingo dugu. Eta bestelako edukien artean jaia, ez? Eta euskaldunok festazaleak gara. Eta festa horietan, ez? Pixkat pentsatzen genuen, zer da euskaldunoi gure egiten gaituen, eta da, kale jira. Eta kale jira bat egiteko, zein egokia baino, gozategi gitarrekin harremanetan jartzea. Orduan, pixkatez, buelta batzuk ematen, gurekide bat, Inigo, Zapirain, Asierrekin nabiltzea, eta orduan jarri zidan harremanetan, eta lotu zen alako elkarlan bat, eta hortik abiatu zen ideia hau. Eta nik uste emaitza oso ona dela, asetzen duela, ez, bai guk imaginatzen genuen hori, nahi genuen hori, asetu baino gehiago ematen diola, iruditzen zaiz, azkenean ez da mobilizazioari soilik begirako kanta bat, daizik eta iruditzen zitzaigun himno bat edo ereserki berri bat, ez? Pixkate 10 urte eta gero berritu behar genula, ez? Eta gozatekik hainbat ereserki eukita Euskal Herrian, ze egokiago. Eta gaina, ez, bilatu ditugun bide lagunekin, Alaitz eta Maider eta Suen Parantzerekin, ezin hobe. Orduan, gainera ni, Oiartzuarra izanik, Alaitz eta Maider berriro entzutea gozategirekin batera, eta gainera 80. hamarkadako izanik, beraiekin hazen. Niretzatzen, astroetan ez, izarrak alineatzen direnean, alako zehozea izan da. Inigo aipatu Jesusek ez, zuen atea jozutela gozategik bazeraman denboratxo bat abestirik atera gabe, zein darrekin hartu zenuten abestia hau? Hombre, olako zerbait eskatzen dizutenien, lehendabiziko gertatzen zaizu lehendabizikoa da, ostra, zerbait pizten zaizu, hor indar bat sortzen zaizu, eta sekulako ilusio egiten dizu. Eta hori 2018 garren urtetik, kantak ete baditugu, baina egia esan egoera familiarrak direla eta estudio baten sartzeko aukera gehiagirik ez daukagu. Ze estudio baten sartzea suposatzen du pixkat familialde batea ustea. Eta ez da gure momentua. 33 urte dara mazkigu alde batetik bestea, kontzertua baitugu, nahiko lan badaukagu, eta hor hurbiltzea orain arte izan zaigu nahiko zaila. Baina, ez da egit, proposamen hau guretzako ekimenak guretzako indarra handia daukalako, guk egiten dugun lanari bai politikoki eta sozialki eta baita pertsonalki ere asko ematen diolako egiten dugun lanari, eta orduan iruditzen zitzaigun baiezko eman behar genuela, eta hilabete eterdi utzi behar genuela pixka familia alde batera. Etxean entzuten badiate, igual ez dute berdin pentsatzen, baina. Eta orduan, hori, jarri ginen lanean, eta maiatzaren hasieran grabatu genuen, eta egia esan oso modu naturalean atera da kanta, Xabi Zukiarekin lan egitea ere oso erraza da, gauzei buelta pila bat ematen dizkie, eta azkeneko momentuen behar dago horre bueltaka, eta gustatzen zaigure, bai, azkeneko momentu horte gauzak ez isteaz, emozio puntu horrek ematen dio azkeneko golpea ematen dio kantua, eta horrek markatzen du askotan diferentzia, ez? Eta egia esan, oraingoan ere hola izan dela, eta kanta oso modu naturalean atera denez, pentsatzen dut jendearen ganare oso modu naturalean iritsiko dela. Abestia entzun baino lehen aipatzeko biek aipatu dute, ezta? Gozate gitarren abestia bada ere letrak Xabier Zukiak egin ditu, eta bertan entzun ditzakegu Alaitz eta Maider kolaborazioan, eta baita Suen Parantza ere. Orduan uste dut badela momentu agian abestia jartzeko pixka bat ja denako katuta dagoela, eta streaming bidez jarritzen ari denen bideoklipa ere ikusteko aukera aukiko dute. Imaginatu libre, entzun eta segituan jarraituko dugu entzuleok gaur gure protagonistekin hemen hizketan. Hey!
peña bat Pirinio artean, joaldunak herri Kantauliko partean, Marija y Almadian Zeledon horipean, imagina kuadrilla bat, herri libre batean. Imagina konpartxa bat, Aralako parkean, Nielo Txin eta Mari, Kontxan izarapean, piratak libertimenduz kantari gizartean, imaginatu sorginak, herri libre batean. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai, San Ferminek una txupinaztu eguna, bai, erabakirik egura hundik badaki, bai, eskubidez bide atera bidera, bai, herri galdeketa, aldun alduketa, bai, San Ferminek una txupinaztu eguna, bai, erabakirik egura hundik badaki, bai, eskubidez bide atera bidera, bai. Imaginatu herri bat, asna zati batean, buru jabe eta aske, Europako atean, maskara eta erraldoia dantzan gizakatean, imagina gure esku, dagola bapatean. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai, San Fermin eguna, txupinaztu eguna, bai, erabakirik eguna hundik badaki, bai, eskubidez bidea dela bidena, bai. Bizi gaituen lurra eskualerria da, sortzen gaituen hitza mendetan eskuara, eskudenak bidean elkartzen bagara, libre ginenak berriz libre izango gara, eskudenak bidean elkartzen bagara, libre ginenak berriz libre izango gara. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Eo, gero izango da gero. Gaituen lurra eskualerria da, sortzen gaituen hitza mendetan eskuara, eskudenak bidean elkartzen bagara, libre ginenak berriz libre izango gara, Beno, hemen ari gara oraindik tartetxoa falta zaio kantuari, baina nolabait entzuleok oraindik entzuteko aukera izango dugu berriz ere lasai eta bide batez lelo hau buruan sartzeko, June? Ze uste dut gozate gitarrek hori buruan izan dutela. Kantu honek kantagarri behar du izan eta behar dugu lelo bat deno kantatzeko. Ni saiatu nahi zarrapatzen, baina Gero izango da gero. Nik esan behar dut guk badan amagula, astetxo bat entzuten abestia, eta entzuten dugun bakoitzean gero gelditzen zehala egun osoa estribilloarekin buruan. Ondo iten dezulo? Bai. Orduan ez da gehiagi sartu orain. Agian orain ekainak zazpia gerturatzen ari dela, inbeste entzungo dut, hor ja igual amestuko detela eta abestuko detela gauean ere. Beno, primizian ikusi duzu eta entzun duzue, bideoklip hau, ez dakite ze momentutan izango den nolabait gaur argitaratuko dugu, hau bukatzen den momentuan, ja publiko egingo da, gure sareetatik zabalduko da, YouTubeen ikusteko aukera egongo da, eta Spotifyen ere abestia ja badago. Beraz, badago ja, nolabait, imaginatu libren murgiltzeko aukera, eta arekin gozatzeko aukera, kantu ederra ondo duzu, zorionek?
Eskerrik asko, Inigo. Nik egizan orain txentzun dut, lehenengoz, primizian, goizean Junek helarazi digu, baina nahiago nuen, bueno, entzulekin batera entzun, ezta? Eta, ederra da, eta nik uste, zer horrek esan da bezala, badagoela hor nostalgia puntu bat pizten duela, ez? Batetik, bueno, gozategi kantu berri bat egiten entzutea, bestetik, Alaiz eta Maiderren ahotsak bertan ikustea, bai, barruak mugitzen ditu, irriparre ateratzen dizu, eta bideoa ikustean entzuleok berriz ere streamingean jarriko dugu, hor bazaudete sartu gure streamingean, Facebook, YouTube, Twitch, edo nahi duzen plataforman, eta bestela, gero YouTubera jo ikusteko, bideoa ikusteak oraindik are gehiago, elikatzen du nostalgia hori, ezta? Bai, eta nostalgia puntu bat batzutan hona da, jo ez, lehenengo egon nintzen Jon Maialen kontzertuan Zumaian. Zuek agurtu eta berak izango dugu telefonaren bestaldean, nirean izan nintzen. Eta gota zuen nostalgia punto bat ona zela, ez? Nostalgia erabateko atxarra zela, baina punto bat ez, oroimen hori bergogoratzeko nondik jantzatozen, zer zaren, eta berriro finkatzeko. Eta nik uste, bai, ekartzen digula ez, bereziki belaunaldi batzutakoei alako oroimen on batzuk eta zea, aurrera begiratzeko gogori berpizteko. Orduan nik uste, bada, kantu bat oso egokia dinamikarentzako, oso egokia gure eskurentzako, ez, alaia, bueno, mundu horrentzat dantzagarria da, bueno, besat, oso gustagarria dela mundu guztian entzat. Orduan, betetzen ditula ze horiek, helburu horiek guk behintzat gure eskutikan jarri genituenak. Askotan guk zerbait egiten dugun momentuan pentsatzen dugu ez hainbeste publikoa gustatuko zaien edo ez, gehiago izaten da gure kontzertuan irudikatzen dugun konposatzen ari garen hori, ez? Eta nik uste dut kale jira bat da gainera, eta beti esaten dugu ze importantea dan gure herrian kale jira, ez? Horre, gure festa ezberdina egiten duelako era bat, ez? Hor, ondokoari eskua luzatzen diozu, eta berdin da, edade kontua, kolore kontua, pentsatzeko modua berdin da. Hor, momentu bat sortzen da, plazan, eta nik uste dut, momentu hortan irudikatzen dugula kantu hori. Eta momentu hortan, gure esku dagoen hori gaitasuna kaleratzeko balima dugu, nik uste dut bai gure generazio, bai gazteagoak, baita helduagoak ere, ordenak batera elkartzeko modua balima daukagu, nik uste dut lan polita izango dela, ez? Eta herri bezala horrek egingo gaituela ezberdin. Aipatu dugu alaitasuna ekartzen duela, eta agian egia da lehenengo kolpean entzunda letra guztia ulertzera agian ez garela iritsiko, zer kontatzen du bateko bat letrak? Zer kontatzen digu bestiak? Batez ere nik uste dut egiten duela laburpen txiki bat, gure festa, Euskal Herriko festa guztiak elkartzen ditu, pinzela da txiki batzuk, oso abila izan dela hor Xavier, eta gero kantuaren gauzarik importantena da gero dionak bego dio, ez? Hori Axularrek 1516 urtean idatzitako esaldi bada, eta hainbeste urte eta gero nik uste dut oraindik ere agian orain dela 500 urte baino zentzu gehiago dauka orain, ez? Nahiko anestesiatuta bizi garelako, ez? Nahiko encefalograma planoan ikusten dugulako gizartea, ez? Eta bueno, mezu hori bota eta musikakin alaitzeko edo zerbait pizteko, grina pizteko balio balimadu, nik uste dut helburua lortuko dugula, bai guk kanta egin dugulako eta bai zuek atzekaldetik daukazuelako sekulako erantzunkizuna. Justu esaldi horrek ez, ondo deskribatzen du ez, gero dionak bego dio, beraz, ekainaren 7 begira jarriko gara momentu batean, eta bai, atzo, larunera igoera egin zenuten, bertatik deialdia egin zenuten ere ekainak 7 Bilbora joateko, gaur egun zalantzarik duenari esango zenion. Jesus, zergatik joan behar du ekainaren 7 Bilbora? Niretzat ekainaren 7 Bilbora joatea garrantzitsua da. Jende guztiak helduleko ezberdinak aurkituko ditu, ados, batzuk festanen bila joango dira, beste batzuk politikoki bat egiten dutelako, hartzen zait. Baina nire ustez,
guk Euskal Herritar bezala Bilboko kaletara jomar dugu, herri hau ispilu baten aurrean jarriko delako, herri honek erakutsiko diolako bai bere buruari, bai nazioarteari, bai estatuei zer den, nolakoa izan nahi duen, eta zein izan nahi duen herri libre baten ardatzoiek zein izatea nahi duen. Orduan guretzat ekaina 7ko data oso garrantzitsua da, esan bezala ispiluaren aurrean jartzen delako, baina elementu asko jarko ditugolako maianean. Nazio aitortzaren elementua, elkarrekin erabaki, elkarrekin bizi. Orduan, nik uste atzoko, larungo martxak aipatu duzu edo bezperan herriaitada egontzen, mugaz gaindiko zehauetan, elementu horietan ikusten dugu pixkanaka borbor badabidela hor zerbait datorrela, zerbait ezberdina. Eta orduan, elementu horiek denak, zerbait ezberdin horren ispiluaren aurre jartze horrei, ekainaren 7 izan daiteke. Gerora, ez dugu jarko ekainaren 7 toten bat bezala, eta azkenean hau prozesu bat da, luzea da, eta urrats asko eman beharko dira. Ekainaren 7ko urratsa gure ustez oso garrantzitsua da bide horretan. Eta Bilbon egin daitekelako, sekula egin den kale jirarik handiena, ez? Gero izango da gero, dionak bego dio. Gero izango da gero. Eta bestiak momentu batean aipatzen du ez, imagina gure esku dagoela bat batean, imaginatu edo errealitatea izan daiteke hau? Errealitate izan daiteke, noski. Azkenean gure esku dago hori errealitate bilakatzea, eta gero eta gehiago adin bagara, gero eta urrunago eta gero eta azkarrago iritsiko gara. Ordan gure lana da, gaur egun, utopia izan daiteken hori errealitate bilakatzea. Eta gainaren ustez, utopiak irudikatu behar dira, urrunago ematen dizutelako. Ze ambizioarekin jokatu behar da. Ze bestela ambizio txikiarekin pauso txikiak emango dituzu. Ambizio handiarekin pauso handiak emango dituzu. Ez duzu lortuko agian nahi duzuna. Edo nahi duzunean. Baina behintzat gertuago egongo zara. Eta nik uste gure eskuri momentu honetan hori dagokiola. Ambizio handiarekin jokatu eta alik eta urratsa handienak ematea. Esan jo. Eta prozesu hortan sentitzea horrazoa zela. Hori baino gauza handiok hori ez da egongo, Elmuga izango dana, baina prozesuan zoazela, bidean zoazela, hori sentitzea, hori da pertsona batek izan dezaken gauza horik handiena. Pixkat, bai bukatzeko azkeneko galdera Inigo zuri egin nahiko nizuke, azkenean abestia esan dugu dantzagarria dela, zuek prestatzen duzuen momentuan kontzertuetan imaginatzen duzuela, beraz, udan zehar asko entzungo dugun abestia izan daiteke. Gure kontzertuetan, seguro. Mila esker bikote abestia ona orkestera etortzeagatik eta, izango gara bidean eta ikusiko dugu, entzungo dugu herriko jai askotan. Hala izan da dira. Eskerrik asko irikote. Entzuleo kantua gozatzen uzten zaituztegu eta kantu ikoniko batetik, kontzertu mugarriko batera segituan. Jon Maiarekin ariko gara larun batean itzurunen gertatu zen magia hori guztia ere behar bezala ezagutzeko. Gizartean, imaginatu sorginak, herri libre batean. Gero izango da gero, dionak bego dio. Gero izango da gero, dionak bego dio. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai. San Ferminek una txupinaztu eguna, bai. Erabakirik eguna hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera gidera, bai. Herri galdeketa, aldun alduketa, bai. San Ferminek una txupinaztu eguna, bai. Erabakirik eguna hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera gidera, bai. Imaginatu herri bat, asna zati batean, buru jabe eta aske, Europako atean, maskara eta erraldoia dantzan gizakatean. Imagina gure esku, dagola bapatean. Gero izango da gero, dionak bego dio.
Gero izango da gero Dionak bego dio Erdi galdeketa aldun alduketa bai San Fermin eguna txupinaz eguna bai Erabakilik egurolik badaki bai Eskubidez bidea dela bidena bai Bizi gaituen lurra eskualerria da Sortzen gaituen hitza mendetan eskuara Eskudenak bidean elkartzen bagara Libre ginenak berriz libre izango gara Eskudenak bidean elkartzen bagara Libre ginenak berriz libre izango gara Eo izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Bizi gaituen lurra eskualerria da Sortzen gaituen hitza mendetan eskuara Eskudenak bidean elkartzen bagara Libre ginenak berriz libre izango gara Eskudenak bidean elkartzen bagara Libre ginenak berriz libre izango gara Eo izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Dionak bego dio Gero izango da gero Goizeko 11:33 minutu, entzuleok, esan da bezala, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Begiratu atzean hortzi mugak sutan gure begien zerutan begiratu maitea amildegi ertzak biziak hilak ametsak ez bilatu gauean izarru Magia, mitoa, zirrara, urduritasuna, edertasuna, ilunabar erosi ezina eta antzoki eraiki ezina, eta kantu bat, eta kantu asko. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen. Gauza asko gertatu ziren larun batean itzurunen, baina batez ere uste dut protagonistak berak gozatu zuela, han ginenok gozatu genuen bezain beste, eta kaso harritu zela gurekin batera, Goiurik inoiz erakutsi zigun kontzeptu hartan, estendalazoarekin, edertasunak iaia gaixotu zaitzakenean, iluna barrura, Jon Maia holtzan, itzurun, ez dakit, berak, zenbat beharko duen honi buelta emateko, Jon Maia, egunon eta ongi etorri berriro. Gaixo, egunon eta eskerrik asko, olako aurkezpen politagatik. Seko mugituta eta zoratuta behar du zure barrenak,
ez dakit, horrelako egun bat visualizatzen da, horrelako egun bat zapuzten du eguraldiak, horrelako egun bat badator bueltan, baina asko amestuagatik eta asko prestatuagatik eta atzean zegoen lan guztiak eginda, egonda ere uste dut, oso zaila zela visualizatzea larun batean itzurunen gertu zena, ez da? Bai, ni denbora pasala gehiago hainiz konturatzen eta gero baita ere hemen kalean eta, bueno, telefonoz eta jasotzen ditudan mezuekin eta hainiz gehiago konturatzen, ez da? Da, Errusiar mendiba bezala da, hola zozoaz gogora eta bera, aurreko egunetan, eguna ere gogor xamarra da, ensaio asko, kontzertu asterako, eta detai asko, jende asko bueltan, eta iristezera kontzertura pixka bat zurronbilo horretan, ez da, eta zaude arduratuta, egin berrian gauza guztiekin, dena ondo erten dadila, eta kantatzen aizea eta aizea pentsatzen orain hau proiektatu behar da, orain hauek atera behar dira, eta hola zaude, ez da. Eta gero denbora pasala, aztezera konturatzen hor gertatu denaz, eta aztezera argazkiak ikusten, eta aztezera repasatzen dena, eta bueno, uste, han egon ginen gogoan geldituko den egun bat, eta gau bat izan zela. Jon, hasieratik hasita esango nuke, eta batez ere aurreko saiakeran gertatutakoa eta gero eguraldiaren aurrikuspenari, eta hau ostegunean edo ostiralean aitortu zenigun, bueno, buelta asko eman zinizkiotela, bazegoela, etengabe ez, jende artean ere, eta Zumaian denak prebisioari, aurrikuspenari begira, bueno, jakin ere bagenekin goizetik euria etzuela egingo, emanaldiak aurrera egingo zuela, baina ilunabar hori etzegoen aurrikuspenetan, Ez benetan da, hola, magian edo zerbait indar eskutu batzuetan pentsatzeko moduko zerbait da, ez da, Zumaiar danok ari gea komentatzen ez dala ohikoa, ez da normala maiatzean horrelako ilunabar bat eta horrelako eguzki sartze bat egotea, ez pelikula bat ematezun, eta ondartza jendez beteta, denak hain herrikoi gainera, ez da, ume, aitona, mona, gazte, heldu, ondartzako aukiletan, ondarretan, zutik, nun nahi jendea, eta atzeko petrilean ere, eta jendez beteta, eta labarretan ere jendea, eta eguzkia hortzimuga, zu koloreko hortzimuga horretan, pixkana berantza joatea, momentuan reflejoak eukin ditun esateko jendeari, mesedez ez begiratu neri, ez begiratu guri, begiratu zazu atzera, hor dago ikuskizuna, eta guk ez dugu gaindituko inoiz, natura berak eta leku honek, egin dezaken edertasuna, guk ez zingo dugu inoiz lortu, behitu atzera eta gozatu, eta uste, kontzertua azteko, bueno, izan zala momentu gu eta hasiera magiko bat, ez da? Segurazki inoiz ez da errepikatuko olakorik, olako kontzertu hasiera bat, nekez izango dugu, ez da? Eta, bueno, hor geldituko da, bai. Inoiz idatzi zenuen begiratu atzean, hortzimugak zutan, gure begian zerutan, eta kantuak sortzaileari horrela bueltan etortzen zaizkionean, uste dut horixe gertatu zela, ez da? Pentsa, bai. Esan nuen kantuak amaren zabelera itzuliko zirela, sortu ziren lekura, ez da? Beitu, arratsaldeko ensaioan, jendea ondartzan zegoen normal, eguerdian. Jendea zegoen guzki hartzen da, bainatzen da, jende asko gainera. Eta inautetan igo ginen gero kantatu genuen aitz gain horretara, eta olatuak iriste ziren aitzeraino. Eta inaute konturatu gabe esan zuen, itxasoa gara ensaiatzen, esan zuen, ez dut ondo entzuten olatuek eta jaten didate soinua, eta esan ikusten dezu, hori esan alizatea bakarrik, itxasoa gara kantua olatuek estaltzen dizutela, zelekutan gauden, ez da, ze magia. Aizu, aipatu genuen, Zumaia harri eta herri, antxe zegoen, bueno, espero bezala, herria eta harria, baina harri horri ze etekin, ze distira
horrelako kontzertuetan baliabide tekniko eta hitz egiten da, eta baliabide teknikoak ikaragarri ederrak izan ziren, baina baliabide naturalak ustiatu zenituzten azken mugaraino eta nolabait sorkuntzaren azken esparruraino, Bai, nik uste nire erronka nagusia zela espazio natural erraldoi hori ondo erabiltzea, ezta? Eta bera izatea protagonista, ez gu. Hori zen nire erronka hasieratik, eta geneukan ingurunearen, itzulun gondartzaren pare egotea edo hurbiltzea ahalik eta gehien, ezta? Etekin ateratzea, ez geratzea apenas, bizitzan behin eukide eta aukera hemen nahi dudan egiteko, eta ez naiz iritsi zukutzera edo ahalik eta gehien egitera, ezta? Eta, bueno, nik uste lortu genula han ondartzan egon zan jendetza hori momentu batean ja sentitu zela harrapatua sortu genuen uniberso batean, ezta? Harriak mintzatzen hasi zirenean eta harriak argi egiten hasi zirenean eta gero gertatzen ziren gauzak jendearen atzekaldean, olatu txikietan itsasertzean, goian, itsaslabar gainean, joaldunak, antortxak, adarjoleak, dantzariak, nun nahi, itsasoari begirako zuait txikia, protagonista bihurtu zen unea ere, eta bueno, orduan nik uste jendea egon zela hor universo fantasia baten barruan, eta gainera itsaso infinitoari begira, Gipuzkoa eta Bizkaiako kosta guztia biztan geneukala, oskarbi zerua, eta bueno, itsasu usaina, ondar guztiaren usaina, ezetasuna ere bai, noski, baina lortu genuela espazioa horretan mundu basortea, ezta, eta barruan sentitzea. Hainbeste lortu zenuten, akaso entzuleren batek esango zizula, ikusleren batek, Jon, kontzertua xisko eginda bukatu genuela, alde batera eta bestera begira zerari zen gertatzen, estimulo mordoa biltzen zirenan, ez duk esan zenuen bezala, ura flix izan aurretik labarra izan zela, eta labarraietatik bapatean sua, adarjoleak, non dago Jon Maia, bapatean arroka baten gainean da, ondoren Kandido Uranga, Kandido Urangaren agerpen magiko ura, bere herrian. Valentziatako astillerotako langileak bengalekin, azken ontziolakoak, mugimendu feministakoak, hor dorre batean agertu zirenean ere, nik uste detai asko egon zirela, ezta, eta bai, jendea sorpresa asko izan zitula, eta sortu gendula, esan dizudan, bueno, nire mundu ikuskera, edo nire Euskal Herri ikuskera, gizu, zaiatzen naiz poetika, epika punto bat ere, beti gustatu dut behar regula, baina baita ere realidadea, ez da langileak, mugimendu feminista, baita ere fantasia asko gustatu zaitu metatik, eta bueno, hori nere etxea bezala da, ondartza hori, hor hasi naiz, hor ikasi dut jolasten, hor ikasi dut igerian, hor pasaditut orduak eta egun osoak eta ilunabarrak, eta bueno, orduan bai orzan eszenatoki bat ezin duena alperri pasatzen dutzi. Gero egia da lanerako oso zaila dela, ez dezuk osatzen antzoki batean bezala kantatzen, hotz ginen, instrumentuak ere kaltetu egiten dira humedade horrekin, holtzan euskan paperak euria egin balu bezala zeuden guztiak, ez dezu ikusten jendea urruti zegon, ez dakizu ondo nola dagon jendea, eta gero teknikoki ere komplikatua lanerako, eta gehiago esango dut, gu baliabide handiak ziren hor zeudenak, baina aurrekontu, esango nuke, 1000arekin, eta jendearen parte hartze eskuzabalari esker egin ahal izan dela, eta Zumaiako Udal Brigadako langilei esker, Miriam Romate kultur teknikariai esker, eta Bideaneko produzioakoei esker, baina edo Iban Zubeldia argi diseinatzaileak egindako lan izugarria, Flautek soinuan egindako lana, baina, bueno, dimentsio hortarako produzio baterako oso modu herrikoian eta baliabide, bueno, 1000ekin egin dugu, eta horrek ere arro sentiarazte gaitu, egiteko moduak, eta ez babeslerik, ez sarrerarik kobratu, eta ez ezer. Uste dut izan dela, ez bakarri zer, baizik eta baita nola oso ederra izan dela.
Aizu Jon, amaitzi aldera eta jakinik gaur telefonoare sutan izango duzula egun guztian zehar, baina han ikusi genituen, deformazio profesionalak ere leku guztitara begira gauzka, eta bizpairu dron etengabe zeruan, dozena erdi bat kamera gutxienik ondartzatik bueltaka, goitik, betik, frontalak, publikoaren kamerak, pentsatzen dut, badatorrela, emanaldi hori nolabait ikusentzunezko batean biltzeko plana, eta esango nuke, han egon ginenak eta egon ez zirenak deseatzen, ze bertan egon da ere dena, une oro bizitzeko ere, ez duelako ematen, eta eskerrak kamaraiei pentsatzen dute nolabait hau bizial izango dugula beste modu batera, ez? Bai, zuk esan ezun bezala, espazioaren handitasunak ez zuen posible egiten dena ikusializateak gertutik, ez da? Eta hori ere polita zen, baina, nik uste dut telebistan edo pantailan gauza asko deskubrituko ditugula deno, han ikusi alizan ez genituenak, bai lurrez eta bai zerutik, ez da, eta pentsatzen dut ikusgarria izango dela, oraindik ez dut irudirik ikusi, baina Euskal Telebistako kamarak egon zirenan, eta pixeleko kamarak, eta orduan telebistan emango da, hau, eta orain pentsatzen dut, edizio lanak eta laster hasiko direla, eta jakingo dugu noiz emango den, baina nik ere esperantza daukat, emanaldi ikusgarria izan daitekela pantailan ikusteko bai. Aipatu ditugu Jon Maia zurekin han izan ziren profesional asko, aipatu dugu Eñaut, aipatu dugu Kandido, aipatu ditugu hainbat eta hainbat elkarte. Uste dut aipatu gabe ezin utzi Gorka Hermosa, Peio Ramirez, Nerea Kinkozes eta Nacho Sotok han holtzan egin zuten lan hori, zurekin biran dagoeneko kilometroak egin da, hemen eta hemendik urruti eribilitakoak, eta nolabait izan zirelako, ez, traineruaren lemazain eta eurei ere uste dut aitortza hori egin bertzaiela. Bai, azkenean 4 urte izan dira, danok elkarrekin egin ditugunak, abenturak, bakizu taldeetako abenturak, eta gero nire ametxetako taldea izan da, ezta? Nire akustikoko nire negu gorriak izan da, nire selekzioa. Gorka eta Bioia oso lagunak era, aurretik, eta Peio Ramirezekin talde bat eukitzea nire ametxetako bazan, eta gero deskubrimentu izugarria izan dira Nerea Kinkozes eta Nacho Soto oso goi-mailako bi musikari, eta denak ere oso pertsona onak, hori oso importantea da, bakizu talde batean elkar bizitzan, gogotzu joatea, jendeakin zita bat daukasunean, ez da, kontzertu bat edo dena alakoa, eta nire hitzei jantzi ezin egokiagoa eman diete beraiek, nire hitzek ez lukete inoiz eukiko izan duten argia, beraiek konposatutako musika gabe, ez da, orduan, zezango dizut, oso eskertua eta oso privilegiatua sentitzen naiz beraiek bide lagun euki izanaz. Jon Maia, zorionak berriro egindako emanaldi berezionengatik, gozatu ajea izango da egun batzutarako eta jarraituko du elkarren berri izaten, eta zurekin bigarren kafeak hartzen, besarka handi bat Zumaiaraino. Nahi dezuenean, eskerrik asko zuei gogoratzagatik. Ez banintza usartu, ta mugak behartu, naizta hanka sartu, lehen bertso hura ez banu bukatu. Nik ez nuke zertan kantu hau kantatu, ez balitza izea kolpera aldatu, ez banu aurkitu, naizta ez bilatu, ez banintz infernu zulora bajatu, ez banu hainbeste aldiz frakasatu, nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Etxi izan banu, ez banintz bueltatu, beti bera banintz, ez banintz aldatu, probatu ez banu, naizta ez gustatu, ta inork ez balit eskurik luzatu, barruan neukana ez banu kontatu, jarritako marra ez banu pasatu, ez banintz sumendi, ez banintz olatu, negurik ezean ezin da loratu.
Mendala Guaxeta ta García Lorca, Cesare Pavese ta Peio Errota, Bilin Txaiamonte, Bertolt Brecht, Zortziko Txikia, Jijopa, Gaztetxea, Plaza, Bertsoa, Roka, batzen dituen bizipen puzlea, lotzen dituen soka, alabak, lana, borroka, ta asteburuero, herrien errota, ondarru, arantza, zestoa, algorta. Bota, bota, bota. Kantatu, kantatu, kantatu. Ez balitz aurreko guztia gertatu. Ez balitz haizea kolpera aldatu. Nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Naiz irratian, bigarren kafea. Zortzi minutu eskasi erdiko amabietarako, giroa pixka bat aldatu behar dugu, nostalgiatik eta Jon Maiaren mundu ikuskera eder poetiko hortatik. Beste norabait garamatzago jurik. Drogara. Vale, dopajera, goazen dopajera. Zer Mondo Duplantisek pertika jauzian 6 metro eta 25 zentimetro. Usain Boltek, 9,48 segundotan, 1 metro. Christoph Milakek, igerean, 200 metro tximeleta, 1,50-63an. Zer gertatuko litzake dopatuko balira? Horixe jakin nahi du Aaron de Souzak. Souza joko hobetuak Enhanced Games antolatzen ari da. Hau da, bera eta inbertitzaile asko, hemen dirudun asko eta tartean. Kirol lehiaketa bat ari da antolatzen inigo entzun ondo hau, aukera emango diena kirolariei dopatzeko eta Kirol Federazioak debekatutako botikak kontsumitzeko. Helburua, de Souzak esan bezala, da marka guztiak haustea. Ideiak noski zalapartan dia sortu du, eta naziarteko adituak eta agentziak horren arriskuez ohartarazten hasi dira. Las Vegas, 2026ko maiatza. Hori da, joko hobetuen hiria eta data. Aste honetan betan, Resort World Las Vegasen egindako ekitaldi batean, de Souzak eta bere taldeak iragarri du 2026ko maiatzaren 21-tik 26 bitartean, bekatuaren hirian egingo dituztela Enhanced Games hauek. Zehazki Resort World Las Vegas barruan eraikitako konplexu batean, bertan egongo dira pistak eta igeri lekuak. Esan bezala, ondo entzun duzu, txapelketetan parte hartzen duten kirolariek aukera izango dute dopatzeko. 3 disiplinatan lehiatuko dira, igeriketa, atletismoa eta alterofilia. Horretarako antolatzaiek 50 metroko igerileku bat prestatuko dute 4 erraiekin, 6 erraieko abiadura pista bat, pixuak altxatzeko eszenatoki berezi bat, baina garrantzitsuena, sari zerrenda potoloa. Kontua da, hemen diru pila badago, $500,000 saria proba bakoitzeko, 250,000 lehen sailkatuen poltsikora joango dira, baina gainera badago, atletaren batek behin-behineko probetan, 100 metro lehun eta 50 metro liberetan, munduko errekorra hausten badu, $1,000,000 saria poltsikoratuko du. Baina hautsiko du. Claro. Ez dakigu, kontua da, hori ikusi nahi du, Aaron de Souzak, Usain Bolt oso azkarra da. Beste kirolariren bat dopatzen balin bada, izan daiteke Usain Bolt bezain azkarra? Korrikagian ez. Ni igeriketan nahi nintzen gehiago pentsatzen sairu itse zaitelako dopatzeak aldizula indar gehiago eman eta igeri egiteko errestasun gehiago baino ezakit. Esaten dute, antolatzaileek diote, entrenatzen ari den igerilarietako batek, errekor bat, honezkero, dagoeneko gainditu duela, ez da ofiziala, baina hori dio.
Ez? Ja, dela dei egiteko... Kontua da, hemen... Soilik munduko top 30-ean, top 50-ean, dagoen kirolari batek, hautsiko luke horrelako errekor bat, dopin oso mugakoari esker. Hemen kontua da, azken hilabetetan zer, antolatzaileek azpimarratu dutela, tratamentuak ere ez direla edonola emango, Eta kirolariek azterketa mediku sakonak egin beharko dituztela. Berak, Desouzak esan du, legez kanpoko sustantziak ez dituztela onartuko, eta beste botika guztiak, beste sendagaiak errezetatu egin behar dituela medikuren batek. Hori bai, arauak betetzearena, atleten lankidetzaren araberakoa izango da. Klaro, dopajea baimenduta balin badago, agian beste gauzatxoren bat hartuko dute kirolari hauek. Hori da helburua, iruditzen zaizue. Jende aspertuta dagoela. Niretzat da hori, diru gehiagi eta aspertuta. Egia da, bazela zerbait nik beti olimpiar jokoak iristen direnean, edo horrelako mundu mailako txapelketak iristen direnean, ikusten dudala sareetan, eta inguruan ere jendeak aipatzen duela, hau lortzen balin badute dopatu gabe, ze abiadura lortuko luke dopatuta? Edo, txirrindulari hauek, ez da kilometro egiten balin badituzte etapa bakoitzean, dopatuta noraino iritsiko lirateke. Hori entzuten da, eta gure arteko edo tabernako konbertsazioa izan da orain arte, eta orain hemen badaude dirudun batzuk, hau antolatzeko sekulako dirutza behar da, esan dugu, ari direla eraikitzen leku bat, 2026ko maiatzen izango dela, hemen egongo dira ziurrenik babesle ugari, hemen dirutza behar da bai, hoxe, esan dute, gure artean dagoen galdera hori, ea egi bihurtzen dugun. Nik eszeptizismo pixka bat jarriko dut hemen mai gainean, zuk uste duzu, ez dela markarik, mundu markarik, hau txiko. Non eta ez den kontratatzen proiektu horretarako edo astakeria hontarako, dagoeneko denboretan errekorroiatik gertu dagoen norbait. Kara, hemen kontua da, hauek kirolariak direla, ez dute egingo. Osa, partartzaileak kirolariak dira. Gaino zen mailatako kirolariak dira. Preste egoteko urtetako kode moral bati uko egin eta trampak egin da. Berriro diot, dopajeak sortzen duen ura bat, zalantzarik gabe, hori zientifikoki erakutsi den zerbait da, baina dopaje batek ez gaitu gu egiten kirolari profesional. Noski. Beraz, eta bizitzak arriskuan jarri gabeko dopaje bat egongo denik ere, ez dut sinisten eszeptizismoaren bigarren zatia. Ze bizitzak arriskuan jarri gabeko dopajearekin, hobekuntza oso txikia da. Beraz, hemen, uste dut, batetik hori, oraindik errekorra ez zuela inorrek hautsi, ni bintzat hortan erat konbentzituta nago, eta beharko luketela benetan dagoeneko denbora horietatik gertu dagoen norbait, eta haren bizitza arriskuan jarrita, aipatu ditugun errekorroiek hautsi. Bestela nik ez dut posible ikusten. Marketing ikuspuntu batetik, interesgarria iruditzen zait ikustea, babesleen artean zein egongo den, ze honek ematen du sekulako eredu txarra, kirolaren... Hau dena, trampismoaren girorik, eta herrialdean gertatzen, girorik gorenean eta herrialdean gertatzen arien zerbait da. Zalantzari gabe. Baina, hemen ari zaren asustatzen, dena da etiko kitxarra. Ez pairi gabe, nahiagoko nuke esan ez dugula gehiago hitz egingo gai honen ingurua, baina zoritxarrez, emango du asko hitz egiteko eta hitz egin behar bada. Hitz egingo dugu entzuleok, baina beste batean beharko du gaur agur esateko ordu iritsi zaigu eta. Dopatuta zauden jo. Bai, txokolate beltza jandut azken txamponetan, bestela elmugara iristeko komeriek. June Romate Tibarguren datorren astelener arte. Astelener arte. Oiuri Zizarandia bihar arte. Eta zuek entzuleok plazer baduzue, bihar goizeko 10:05 gu hementsi izango gara bigarren kafean zuekin, naiz irratian orain, informazioaren txanda agur. Keep calm and bigarren kafea.